Labegaraietan, Bergarako Labegaraeta auzoan, jaixak ospatu dituzte asteburu hontan, Bi plan zituzten linda A plana, kanpoan iteko ekitaldi danak, eta B plana, barrura pasaiteko ekitaldixak. Ezaguelako jaixak ospatuari gaketako asmorik. Azkenian, daneakoak indikuzte, ekintza pila bat indikuzte, tartean, batukabia egonda, kontzertua, zuzeneko kontzertua egonda, eta baita patata tortilla lehiaketa be. Zunun zaude, zenimen nago. Zintzuk etorri zai parte hartzera? Torrigaz, nire aita nita nire arreba. Eta, zen doia? Ondo, Bai. patatak inditzugu eta ontsen kipulia frefetxu ingar dugu. Zua gaina bakitzu irabaztea zer dan, Bai. Zaila, lehenako sarixa eruan zebe, patata tortilla lehiaketan. Bai, Eta, jente asko torri zertu sekreto preguntian eta, no ez? bai. Bai, ez? Eta, esan duzu ezio zer? Ez. Bueno, gatza zailo botako xau, zein arduria da gatza botatia? Aita botako xau. Eta bueltia, tortilla di bueltia, eta bai. Bizaurik bizi, bilore txiki, bilari bitxi. Etxian zenbat horrekin duzu patata tortilla? Ineban atzo afaltzeko, baina bestela Bestela ez. Baina, guztiak izatzu kosinekia, zukale... gauza batzuk. Gauza batzuk, tortillak, bueno... Bai, gustatu ja tortilla Bost, itxea. bona baldin badakotzu, igual irabazi. Bueno, Bueno, ez dakit. Bai, maia hausue, nire bi lagun beste bat. asko torri zara orduan. Bai, lenguzuekin eta ingo jolasak, eta atzaldian ingo kroksa edo, gero zosketa eta azkena buruan gizak. Bai, eta txokolatadan be, disfruta dumiako. Horrezen ebitzen gare, taldia ebitzen gare hauzoz, aurre esaten badiko zatozte aputxo bat animatzera, horra guai ez, eta ona gehiago, porque mengo taberna kirolde gisa eramaten dauen pertsona, gure taldekoa da, laguna da, eta nola ez, jaia die eta bera eskatuta komentatuta, etorri garen, noski. Labegaraietan zen modu? Ondo, Bergara azkenien, beti izan da arrasate eta Bergarakin aputxo bat rizirra bega, baina keba hori ez da horrela. Gu Bergara oso ondo etortzen gustora, oinatira behun gara, animatzera, jotzera eta disfrutatzera, azkenien disfrutau eta hori da egin behar dana. Auzoak eskatzen dau etxekotasuna, lehenengo lana, euskal musika lantzia eta bertakuei gaur egun auzoko jaixaria auzokoen dako. Oindala urte pila etortze ziren beste herritik eta jente asko, gaurko errealitatea da bertakoak etortzen dira, da autokonsumo bat, eta azkenien da erak zen nahi dugu hori jarri eta gozotasuna auzoan dako. Guapoloak kalera, zure begiradaz jantzia, lotxatik kolorea, ta izerdiaren gazia. Arrasateko San Andres auzoan jaixak izan diagunotan eta hemen atzean dituta adibidez, herri kirola isak, baina herri kirola isak bakarrik ez dira izan, astebunetan eta jendia mordua. Horregatik, ikus ezagun asteburuak, ze eman dagoen San Andres auzoan. San Andreseko jaixak hirugarren eguna, zapatua, zela doia, badau San Andreseko jendeak erantzuten dau? Bai, momentuz oso pozigaz, ekitaldi danak bastante ondo urtean die, importantien eguraldixak lagundu itxen duzkulako, eta, aber suertia dukogun, eta dana ondolan hola jarraitzen dauen. Aurten, justo, Zubixa tokau da bat bihiru, ez dakit hori nabaritu itxendo zuen eta jendeak kanpora bat. Nabaritzen da eta asko. Igartzen da mordo bat azkenien astegukara bat daukotzunean,
ez da iguala, falsan urtien ben lau eguneko zubixatok gauzan, eta igartzen da mordo bat, daukotzu nien egun bat txintxili jendiak normalian ospaitzen dau, eta eguraldi gainera ez hainoen buten badau, orduan jendiak aprobetxau itzen dau, eta gu beti gaz horrekin burrukan ez, eta saietzen gara jai politx batzuk antolatzen jendia geratu deixen, baina bueno, badakigu azkenean horren kontra ezin duguela inez ebez. Eta sekulako egitaragoa prestatu oso hainbat ekintzakin, emitxe ontxe ordu honetan 12etan dauz herrikirolaixak, trikitilaixak, pulpua jateko aukeria, 3 gauza batera, eta holaxe asteburu osuan. Bueno, saiatzen gara gauzak ez solapatzen, baina baire gisa, ekitaldi batzuk azkenien egon bidiela batera, eta bueno, azkenien saiatzen garena da jentiari gustatzen jakon gauzak edo guri be gustetan jakun gauzak itxia, eta pentsetan jaku be bai gauza batzuk diela derrigorrezkoak herrikirola bezala, eta bueno, pulpeirua da gauza bat jentiari gustatzen jakona asko, eta urtero ekartzen dugun gauzatxo bat. Eta ze suposatzen dago, ez? San Andre bezalako gauzo bat entzat, azkenean Arrasateko zentroa pixkat urrun geratzen da, eta holako jaixak eukitzia, ez? Azkenean auzoei beste biziberritu ez eitzen dau. Bai, saiatzen gara, azkenean auzoak berpizten. Eta jaixak antolatzen dienean eitxa da gero jendiak, auzoko jendiak eskertzen dagoela mordo bat. Gu, daroiez, ez dakit, 5-6 urte, eskezi jasna zogoratzen zenbat urte jaixak antolatzen, eta auzokidien erantzuna hainona izan da, ezin jogoela, itxi. Jaio nintzen mundu ezaguna, jada ez da existitzen. Hemen ze zabitzie, Galiziako jakixak eta saltzen? Bai, Galiziako lagarroa saltzen eta empanada eta larpeira bizkotxoa. Eta ondo saltzen da, ez hausiek gaur bakarrik, ez? Segon ginen atxo, gaur ere eta bihar ere hemen egongo gara. Eta estimazioa eta badauko jendiak eta... Bai, jendeak erazten dabe, Osa, ondo saltzen da eta atxo geratu ginen patata gabe eta bihar lagarro gabe geratuko gara, uste du. Ikustot eskuan egurra daukozula, pasabitza adi jarraitzen, ez da? Bai. Eta inoiz ikusten zue aizkolari bat atxurrakin egurra mozen? Ez. Lehenengo aldia da. Bai, lehenengo aldia. Bai. Eta noz izan zen aurrekoa? Aurreko urtean. Jaixetan bai? Bai. Eta jaixetan eta egunero zabitzi hemendik? Bai. Eta zelako mintia, zein ja geixen guztau jatzuen ekintza? Atzoko breakdansa. Bai, Bai. Eta segatik, ze gontzan hor ba? Ni atera nintzen dantza itxera pila bat aldiz. Eta erakutsi itzen zauden eta zanen dantza. Eta zeuek bestiok be urte zineten, o? Markadetanik probatzera. Asteburu honetan Oñatiko Olabarrieta auzoan jaiak hasi dituzte. Pelota lehiaketa, dantza ikuskizunak, kontzertuak, herri kirolak eta auzo bazkaixa besteak beste. Ze moduz doiat jaiak? Oso ondo, jende pila batekin, gustora jentia eta ikusten duzu ez, mintea da, inbe, eta, horoko ez ondo, igual dia pitxin bat gaur nahaztu da, baina bestela, fuertiena pasauta dago atzo, eta gaur goizea arte jendia hemen egurra bilida, ez da, oso ondo, oingoz bintzen, eta ondio gaur dauko, eta bixarbe bai. Gaur ondio garromeixia dako gero arratzaldean, eta bixar, herrikirolak eta... Auzo bazkaixa egonda, eta galdetzeko apur bat zu gazti hau hasinean eta oen bizitzen zabitzen jaiak berdinak die, desberdintasuna daz? Oso diferentia da lehen hau montaitezan barra bat hemen kanpuan, jentia lan asko inbizan ez hauen oloko gauzaik zer,
Egisa dana ni akordatzen naiz gaztean itzala hemen egotezian egan, por ejemplo, konjuntuak 3 segido. Orduen ia itxezin fiesta, onak esango dute, igual nien izan egoten orduan, baina jaixa betik izan dira nahiko onak gola horretan. Eta gero da hori, azkenian jente asko involukraiten da. Aparte de que soziako jendia, hausoko juntako jentia, baina gero daku gazte pila bat dau, lan pila bat egiten dagoena. Azkeni eskerrak, ezin jozu hor lau junteuta ezin jozu inoloko jai batzuk. Oñatiko lehenengoko auzoko jaiak izan die, horrek suposatzen dutzue presioa antolakuntza aldian? Badakigu beti lehenengoa diala, eta badakigu gauza bat bestein jendia etorriko ala, ze jendia gogua dako, jaixendako, así que normalien ez. Antolakuntza zela lana, zela mota nolako izaten da lana? Guk auzuan parte zeiten dunak egiten bada, sozieda inguruen egiten dian gauzak oneri lagundu. Bestela gehixena antolakuntzan egiten da komisio bat, gaztia, auzoko gaztia osatutako talde bada. Soziaia eta gure batzordien artean berbain, kalenda isua ondo kuadrau, eta gero gure lana hori, juergarako ze talde karriko pedidua, alkolana, edarixana, eta gero gehixen bat txorimaluak gestionau eta umian jolasak gestionau, eta gero musa adibidez honeik gestiona egin dago.